Ba, gaurko kiroletik saioan Ana Iturria dugu gurekin, bera Erroibidetareko presidenta da eta datozen minutuetan ba saskibaloi talde honen nobedadez hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, ba, elkarrizketa hasteko duela urtebete egin genuen azken elkarrizketa, orduan imaginatzen dut ba denbora honetan taldeak nobedade ugari izango dituela, ezta? Nobedadeak ez, bueno, pixka bat gauza da, mantendu egin dugula, COVID egoera zela eta ba, azkenean pixka bat urduritu egin ginen, haber zer gertatu behar zen saskibaloiarekin. Zene, eta jendea batzutan pixka bat, ez dakit nola esan, baina zegoen pixka bat keskatua, ez? Jokatzen hor kanpoan hainbeste jendearekin eta guzti hori. Eta, bueno, mantendu egin da egoera, orduan oso pozik gaude horretaz. Eta gero ja urrengo urtean aber nola ikusten dugun eta aber jende asko daukagun jokatzeko eta guzti hori. Ba. Eta gero ba hori denboraldiak aurrera egin du, baina nobedade bat baduzu ez berri on bat eta bigarren nazionaleko taldeak ba bere kategorian mantentzea lortu duela, beraz imaginatzen dut ba hori oso albiste ona izango dela taldearentzat, ezta? Bai, jokalariak oso pozik daude. Eta gainera, bueno, ikusi duguna da beste taldetako kirolariak ere beraiekin bat egin dute eta denen artean lortu dute mantentzea. Imaginatzen dut ba guztia denboraldian zehar egindako lan onaren ba erreflejoa edo izango dela, ezta? Bai, izan du, bueno, kirolariak oso joera ona izan dute honetaz eta denen artean lortu dute. Horixe da, gainera ikusi dugu, ba, denboraldian zehar, galdutako partiduak gutxi izan direla, ez? Bai, oso gutxi, baina azkenean gertatzen dena da, bueno, egun bat txarra izaten baldin baduzu azkenean hori taldearentzako oso gaizki dago. Eta neske kasua, Ana, kontaiguzu, nolakoa izan da haien denboraldia? Gertatzen da, nesken taldeetan gertatzen dena da, txikitatik hasten direnean, hasten dira jokatzen, ez dakite jokatzen taldean. Eta azkenean beraientzako hasten direnean dira beti lehenengo partiduak galtzeko dira. Tarduan pasatzen denean denboraldia beraien artean oso ondo moldatzen dira, hasten dira ikasten nola jokatzen den saskibaloian eta gero ja irabazten dutenean partiduren bat edo da oso pozgarria ikustea nola moldatzen diren. Eta gero gure senior taldea da izugarria. Beraiek ez dute partidurei galdu, dena dena irabazi dute, eta gainera beraien artean oso oldo moldatzen dira, taldea oso jatorra da, eta beraien artean oso ondo moldatzen dira, eta oso polita da beraie ikustea. Beraz, zentzu horretan esan dezakegu, denboraldi hasierako helburuak edo bete egin direla, ez da? Bai, guretzako bai. Bueno, garrantzitsuena beti guretzat izan da denok ondo pasatzea, eta nik uste pasatzen dutela oso ondo ekipotan. Primeran, eta txikienak ere aipatu behar ditugu, ez? Azken elkarrizketa egin genuenean, hain zuzen ere, haiek oraindik jokatzeko aukerarik ez zuten, pandemiaren gatik oso murriztuta baitzeuden baien partiduak eta entrenamenduak, eta imaginatzen dut, ba, alde horretatik pozgarria izango dela zuentzat, erritmo hori berreskuratzea, ez da? Bai, eta, bueno, gertatu dena, mutikoen taldetan gertatu dena da oso jende asko etorri dela. Orduan azkenean gertatu dena da daudela hor jokalari batzuk ezin dutela jolastu zen eta ez dago fitxarik beraientzako, baina moldatzen dira taldean urrengo urterako jokatzeko. Aher, posible duten jokatu. Noski. Eta imaginatzen dut zentzu horretan ere zuek klub bezala eskertuko duzuela, ez? Ba, denboraldi lasaiago edo normalago bat izatea, ez? Aurrekoarekin konparatuta hau lasaiagoa izango zela imaginatzen dut, ez? Lasaiagoa, ez? Baina normalagoa, bai. Azkenean jende asko dago hemen taldeetan, ia 200 pertsona dira, eta hori azkenean oso lana politia da eramateko. Lasaia ez. Imaginatzen dut. Eta alde horretatik ez dakit noiz bukatzen duzuen denboraldia? Maiatzan, orain amatze, bueno, orain txe bertan amaituko da. Badira talde batzuk amaitzen bakarrik daukate partidu bat jokatzeko, eta ia gehienak maiatzako azken asteetan amaituko dute. Eta kontaiguzu, udarara begira ez dakit nolabaiteko udalekurik edo antolatzen alduzuen edo guztiz gelditzen aldeen taldearen jarduera?
Bestetan gelditu egin da, baina agian aurten saiatuko gara egiten zerbait. Ez dakigu nola moldatuko dugun egiteko, baina saiatuko dugu egiten zerbait. Eta azkenean jendea bai atzeden hartu nahi du, baina baita ere txikikoek ez dute atzeden hartu nahi dute jarraitu. Primeran, ba, pendiente egongo gara zer egiten duzuen. Eta datorren denboraldira begira, zeintzuk dira zuen helburuak edo buruari jartzen dizkiozuen erronkak? Azkenan, nik uste taldea klubari buelta bat eman behar diogu, ikusi behar dugu ze da behar dena benetan, eta hori bueltatxo bat eman klubari. Nik uste, orain arte mantendu, COVID egoera dela eta mantendu ingara bi urte hauetan, baina pixka bat izututa gaude, aberre handitzen den pixka bat kluba eta aberse gertatzen den. Horretarako behar dugu pixka bat bueltatxo batzuk ematea klubari. Primera, Nana, esandako guztiarekin gelditzen gara, beraz, mila esker oneraino hurbiltzagatik. Eskerrik asko zuei.